Kaixo lagunak, gaur espazioko bizitzari buruz hitz egingo dugu. Horretarako, espaziontzia, koeteak, astronautak eta beste asko zer diren ikasiko dugu. Denok prest? Bidaia hastera doa! Espazioa gure planetatik kanpo dagoen guztia da. Modu errazago batean ulertzeko, zerua baino urrunago dagoen guztia da. Gauean ikusten ditugun izar horiek, espazioan daude. Espaziora heltzea oso zaila da, eta horretarako garraio berezi bat behar dugu. Espaziontzia. Pelikuletan forma eta itxura ezberdinak dituzte, baina horiek ez dira benetazkoak. Honelakoak dira benetazko espaziontziak. Grua erraldoi batekin mugitzen dituzte, eta gero gorantz begira jarri behar dira. Hemen ikusten duzuen guztia ez da espaziontzia, behean dagoen guztia koetea da, eta goiko puntan dagoena espaziontzia da. Koeteak sua pizteko behar duen erregaia dauka barruan, eta espaziontzian astronautak doaz. Dena prest dagoenean, beheko aldean sua piztu eta goraka egiten dute ziztu bizia. Zarata eta ke mordoa ateratzen dute. Espaziontzi ezberdinak daude, batzuk handiagoak eta beste batzuk txikiagoak. Koeteek gora eta gora egiten dute. Eta amaitzen direnean, soltatu egiten dira, berriro ere lurrera bueltatzeko. Benetan harrigarria da. Espaziontzia berriz, espazioan geratzen da, hegan egiten. Astronautek badute haien etxea espazioan. Hemen ikusten duzuen gauza arraro hau, astronauten etxea da. Oso handia da, baina bere barruan oso leku gutxi dago mugitzeko. Toki honetan, astronautek bizitzeko behar duten ura, janaria eta oxigenoa daukate. Begira nola ikusten den gure planeta haien etxetik. Zein polita eta harrigarria den. Espazioan bizitzea oso zaila eta arraroa da. Gauzek ez dute berdin funtzionatzen. Espazioan ezin zara oinez ibili. Eta leku batetik bestera mugitzeko flotatzen mugitu behar zara. Hegan egingo bazenu bezala. Gauza guztiek flotatzen dute. Boligrafoak, urak. Janaria prestatzea apur bat zailagoa da. Denbora guztian janariak flotatzen duelako, eta alde batetik bestera mugitzen da. Ez dituzte sardezka eskoilararik erabiltzen. Baina batzutan oso divertigarria izan daiteke. Agina garbitzea ordea ez da hain erraza. Oso ur gutxi dago espazioan eta ondo erabili behar da. Espazioan ez dira ur botilak erabiltzen. Horren ordez, poltsa txiki batzuk daude pajita batekin. Agina garbitzeko lehenengo ur tanta bat atera behar da pajitarekin. Eta hortzetako eskuilan jarri. Ur hori ahoan sartu eta gero hortzetako pasta pizkatxo bat jarri behar da. Orduan, ahoa garbitzen hasiko gara. Amaitzen dugunean, ezin dugu urarekin garbitu, oso ur gutxi dagoelako. Beraz, geratzen den aukera bakarra,
hortzetako pasta irenstea da. Ze txarto dagoen. Ez dago oso gozo, baina ez digu kalterik egingo. Amaitzeko, urtrago bat eta listo. Aginak garbi-garbi. Orain, ilea nola garbitzen duten ikusiko dugu. Espazioan ez dago dutxarik eta garbitzeko modua ezberdina da. Pajita duen ur-poltsarekin ilea pizka bat bustitzen dute. Kontu handiz egin behar dute, ura eskapatu egiten delako. Gero, txanpu berezi bat botatzen dute eta eskuekin igurtzi eta igurtzi egiten dute. Gogoratu, espazioan dena flotatzen duela eta horregaitik ileak ere flotatzen du. Ondoren, toalla batekin ilea zikatzen dute. Eta amaitzeko, orrasi batekin ilea orrazten dute. Txukun eta polito izateko. Lo egiteko modua oso berezia da. Espazioan ez dago erik, eta beti flotatzen ari direnez, zaku berezi batean egin behar dute lo. Zakua ondo lotu eta lasai egin dezakete lo. Momiak bezala. Komunak benetan arraroak dira. Pisa eta kaka, tubo batean egin behar dute, eta tubo horrek aspiradora bat bezala dena zurgatzen du. Astronautek esperimentu ezberdinak egiten dituzte espazioan, gauza berriak asmatu eta ulertzeko. Lore berriak asmatu, medikamentu berriak sortu, eta beste gauza asko. Batzutan, haien etxetik irtetzen dira gauza batzuk konpontzeko. Kanpora irtetzeko, traje berezi batzuk erabiltzen dituzte. Trajeak oso handiak dira, eta pila bat pisatzen dute. Horregaitik, jarri eta kentzeko beste pertsona batzuen laguntza behar dute. Traje gabe ezin dute arnasarik hartu, eta espazioan izoztuta amaituko lukete. Lurrera bueltatu behar direnean, espaziontzira igotzen dira berriro. Espaziontzeak lurrerako bidea hartzen du, eta bidean hainbeste berotzen da, sua izaten duela alboetan. Azkenean, parasut batzuk zabaltzen dira, eta espaziontzia uretara erortzen da. Itsasontzi batekin astronautak bilatzera joaten dira, eta etxera bueltatzen dira. Bueno lagunok, hau izan da dena. Ba al zenekiten horren beste gauza astronautei buruz? Handitan astronauta izatea gustatuko litzaizueke? Hurrengora arte lagunok!